Denboraldi honetako lehen bideoan ikusi genuen gure arbasoek biziraun ziotela dinosauroak hil zituen meteoritoari. Baina ez da guzti zuzena. Dinosauroak gure artean ditugu. Egunero ikusten ditugu eta guztira ugaztunak baino espezie gehiago dira. Jakin nahi duzu nola den posible? Galder naiz, hau gure arbasoa da, eta gaur ikasiko dugu nola den posible dinosauroak gure artean egotea. Ara, marikaka handi bat. Izaki bizidunen sailkapenean erabiltzen dugun metodoa Linneok asmatu zen, 1758an. Bere sistemaren oinarria izaki bizidunak behetik gora sailkatzea da. Espezie bakoitzari izen eta abizena ematen zion. Gure kasuan, Homo sapiens. Generoak familiatan sailkatzen ziren, gure kasuan Hominidae edo hominidoak. Familiak aldi berean ordenatan, gure kasuan primates edo primateak. Ordenak klaseetan sailkatzen ziren eta primate guztiak mamalia edo ugaztunen klasekoak ziren. Aurreko bideora arte ikusi ditugun guztiak ugaztunen klasekoak ziren. 18 eta 19. mendean zoologoek ezagutzen zituzten animali guztiak sailkatzeari ekin zioten. Eta 4 klase finko ikusi zituzten lehorreko animalien artean, anfibioak, narrastiak, hegaztiak eta ugaztunak. Begi hutsez ikus ditzakegu euren arteko desberdintasunak. Anfibioek metamorfosia egiten dute eta uretan jaiotzen dira. Narrastiek ezkatak dituzte eta narrasean dabiltza, hegaztiek lumak dituzte eta hegan egiteko gaitasuna, eta ugaztunok ilea dugu eta esnearekin elikatzea ditugu kumeak. Simple, perfektu, evidente. Baina 19. mendean hainbat fosil aurkitu eta sailkatzen hasi ziren zientzialariak. 1824an, Merian Mantelek iguana erraldoi baten hezurrak aurkitu zituen, eta iguanodon izena eman zitzaion. Aldi berean, William Buchanan narrasti oso handi baten hezurrak aurkitu zituen eta Megalosaurus izena eman zion. Zientifikoki deskribatutako lehenengo dinosaurua. 1841an, Richard Owenek aurkikuntza horiek elkartu eta dinosauro hitza sortu zuen. Narrasti izugarria. Berez, dinosauro hezurrak lehenago ere aurkitu zituzten. Txinan adibidez, dragoi hezurtza zituzten, eta Ingalaterran aurkitutako femur oso handi bat aintzinako erraldoi baten azela uste zuten. 1858an Ipar Amerikan lehen adrosauro aurkitu zuten, eta 1872an Wyomingen hezurren gerra lehertu zen. Bi zientzialari talderen artean dinosauroak aurkitzeko norgehiagoka. 30 urteko gerra horretan 86 espezie aurkitu ziren, tartean Triceratops edo Stegosaurus famatuak. Horiska marra beltzekin, bai? Tuntun arrunta da? Aurreko bideoan aipatu genuen Permiarreko iraungitze erraldoia, inoiz gertatutako handiena. Handik 20 milioi urtera berrikuntza nabarmen bat egon zen Sauropsidoen talde batean. Narrasti gehienek bezala, hankak albora eduki beharrean, zutik edukitzea. Arnasketan emandako aldaketa batzuekin batera, korrika egiteko gaitasun handia zuen talde berria zen. Hortik aurrera txoko ekologiko ia guztietara moldatu ziren. Eta dinosauro ez diren, pterosauro hegalariekin eta mosasauro igerilariekin batera, narrastien aroa hasi zen. Bi motako dinosauroak daude, ornitizkioak eta saurizkioak. Lehenengoek hegaztien antzeko aldaka dute, eta bigarrenek narrastien antzeko. Izenak, hala ere, engainagarriak dira. Ornitizkio dira, Triceratops, Stegosaurus, Iguanodon, edo Ankylosaurus bezalako genero ezagunak. Saurizkioak dira, Euskal Herrian aurkitutako Liranosaurus, Diplodocus belarjale erraldoiak, Tyrannosaurus haragijaleak eta txantxangorriak. Bai, ondo entzun duzu? Txantxangorria. Ikerketak aurrera egin ala ikusi genuen hegaztiak eta narrastiak desberdinak direla bai, baina hegaztiak dinosauroen barruan sailkatu behar genituela eta hegaztiak narrasti zirela. Horregatik, azken urteotan, dinosauroei buruz hitz egiten denean maiz erabiltzen da dinosauro ez hegazti terminoa. Hegaztiak dinosauro direlako. Oraindik ez dakigu zehazki nola gertatu zen, baina badakigu Velociraptor moduko dinosauroen taldearen aideak zirela, Jurasikoan evoluzionatu zuten lehen hegaztiak. Hegaztien ezaugarrien artean daude hezur arinak edukitzea, hortzi gabeko mokoak, izatzik ez izatea, lumak eta odolaren temperaturaren kontrola. Noski, guztia ez zen aldi berean gertatu, eta badakigu hegaztien arbaso ez ziren beste dinosauro batzuek bazituztela lumak, eta kaso hegan egiteko gaitasuna ere. Eta horrek, beste arazo batera garamatza. Lehen dinosauroak argitu zirenean, oraindik oso ondo zer ziren jakin gabe, oso zehatzak ez ziren marrazkiak egin zituzten. Denborarekin fosil gehiago aurkituta joan ginen hobeto irudikatzen nolakoak izango ziren, baina lumek, gorputzaren dekorazioek,
edo gantzak oso gutxitan uste dituzte fosilak. Eta horregatik dinosauroak azaldun ezurdura gisa marraztu ditugu askotan. Azken urteotan joera dugu bestelako berreraikipenak egiteko. Potologoak, koloretsuagoak, lumekin dekoratua. Jurassic Park filman ikusi genituen Velociraptorrak adibidez Sugandila erraldoi baten antzekoak ziren. Errealitatean, askoz txikiagoak ziren, pauma baten altuerakoak eta 20 kilogramo baino arinagoak. Ez hori bakarrik, lumaz estalita zeuden, euren aire hegaztiak bezala. Eta nork esaten digu beste dinosauroak ez zituztela ere dekorazio bitxiak. Gaur egungo hegazti askotan ikusten dugun bezala. Pentsamendu aldaketan nabarmena da, eta gero eta fosil gehiago aurkitu orduan eta aniztasun handiagoa izango dugu Jurasiko eta Kretazioko kolore, forma eta portaeretan. Elano buztin zuri bat alda hori. Meteoritoak talka egin zuenean, Kretazioaren amaieran hegazti ugari zeuden da. Biziraun zutenen artean, 4 leinu daude. Paleoagnatae, gaur egungo ostrukak eta aideak, Anseriformes edo ateen taldea, Galliformes edo oilarren taldea, eta Neoaves, hegazti modernoak izena duena, eta meteoritoaren talkaren ostean dibertsifikatu zena. Gaur egungo hegaztien uneko 95 Neoaves taldekoak dira, txantxangorria, zikoinak, flamenkoak edo arranoak barne. Orain arte batu zaigun talderik handiena da hegaztiena. 11.000 espezie baino gehiago ezagutzen ditugu. Ia ugaztun espezien bikoitza. Orain hamarkada batzuk hegaztiak dinosauro dira esatea esaldi bihurria zen, baina gaur egun dugun ezagutzarekin ideia finkatua da. Euskararen txantxangorria entzuten duzun hurrengoan gogora zaitez. Txantxangorriak dinosauroak dira. Tyrannosaurus edo Velociraptor mitiko horien gertuko aideak. Hau gure arbasoak da eta ikusgelan zaude. Hegazti gehiagoren euskarazko izenak ikasi nahi badituzu, milaka jaso ditu Euskal Ornitologia Elkarteak eta eskuragarri daude hegaztien euskarazko izenak Wiki proiektuan. Bideo gustatu bazaizu, harpidetu eta eman like. Urren arte!